izan nuela joa, ez izun komentatu? Eta beste barik hasiko gara. Komentatu izan duten, baina komentatu supervisor. Parkatu. Hori izan dut. Beste barik hasiko gara ordune oingo hileko udal batza. Lehenengo puntua, beti bezala, arteko ataren onartzea. Ez dakite auki baduzue denborarik begiratzeko. Kutsu ez dakit, zeuk komenta zeo zer nahi baduzue. Begiratu dugu. Gero, bigarren puntua, pasako da bigarrenera. Bigarren puntua, alkantzeza dekretu. Hemen atzeko aldean, hartaren ostean dago piloa, 2086-tik, ez dakit, hande amabila. Horro dekretu dira, horrein aurrekoa. Rentu aldaketa eta guzti, no? Hauek diez, hauek lehenengo aldaketa egiten dugu zara, likidazioa onartu zanean, irizko. Horrengo pausua da incorporación de remanentes de crédito. Igesti datozen kreditu horiek aurten erabudiko dira zanak, eta orduen horiek diez sartuta daude zenak. Igesti datozenak eta aurtengo urtera sartu inkorporatu direnak adibidez. Hau diez, ez ditzuren soberakin batzuk, ez da zerrin asunto batik, saneamenduko fakturaren bat, 6.000 eta pikutakoa, sartu dugu baita ere ez dakigu ondino nongo diguten edo ez, baina Fundación de Ferrocarriles Vascos Españoles, horre zati bat ipini bat dago udalak, 49.500 hori sartu ditugu, eske ondino ez dakigu plan de abastecimiento dago hor soberakin batzuk daude, eta sartu ditugu 9.988,48, frontoiaren azkenengo faktura bat, 7.220,11, planeamenduarena, inkorporatzen joaten dena, plan orokorrarena, planeamenduarena, eta hau da, aspalditik datorren bat, lo que pasa es que diputazioakarian 20 euro eskatuko dotxo ayuntamenduari, eta ordentu beharko dugu da 2018-tik datorren diru laguntza bat eskoiera gutronena. Orden, horiek, gastu horiek inkorporatu indidez, sartu indidez presupuestoan, contra el remanente de tesorería. Entonces son 212.948, 248,25 que se han incorporado con cargo al remanente de tesorería. ¿Vale? Pero bueno, apirileko plenoan sartu da, el informe de sostenibilidad financiera. Eso sí. Bueno, vale. Hori da. Agian oker nago, baina galdetu dago hemen zeratan dekretuetan agertzen dira gizarte laguntzak onartutakoak. Ukatutakoak ez dira agertu da hemen dekretuan?
itxi da, hau da maiatzeko komisinora joan den dekreto zerrenda. Maiatzeko komisioan ukatu genuen. Ekaineko plenoan, lehenengo ekaineko... Onartutako bi horiek eta ukatutakoa... Ukatutakoa, ebatzen zaio baita. Ekaineko komisioan sartuko da, ukatutako hori, ze maiatzeko komisioan tratatu genuen. Azken, plenora doaz, komisioa dut. Ekaineko komisioan sartuko da, maiatzeko komisioan hartatu genuen zanak, eta plenora jungo dira, maiatzeko komisioan hartatu dira. Hauek direz, apirilera sartu zirenak. Bale, ondo. Ez, maiatzeko batzuk dauzelez, baina maiatzekoa bakarrik batzordera geratuta. Maiatzaren 8ko dekretuak ere daude. Ez esplikoak apirikoak. Bai. Zu biozun... Ez da hilabete naturala, baizik eta batzordetara... Hori da, batzordera doan zerrenda berbera, Hor moztu duen. Bale, baina, bueno, jakelatzen duzu, hemen dago, ekainan emango dut, baina hemen da bat, 125, EEG-ri, gizarte larrialdetako laguntza, ez emoteko dekretua. Informaren arabera. Eta bai, 103 dekretuaren gainean, azaltzen gehiago, agiaran 21. Zer da hori? Habría da estitxuren. Estitxuke kontatua zeukan eta nola egin duen, berak eskatu zuen estintzina. Bera, autonomoa egon da beti zerbitzu egiten, dauda enpresa. Agian, bai, agian da estitxuk bera sortu zuen enpresa, sortu enpresa. Nola estitxuk ziren. Besterik? Urgentziazko susartu horretik. Urgentziazko lehenko egunean komenta egin duen asuntoa. Bai, hau da... Ikerrek azalduko dugu. Goatzen zaten nola komisioan hemen handik egon zanean. Komisioan hasikeran komentatu zuen Ibiaren balore katastralen aldaketa horien eta tipoen aldaketa aparte, baita ere plusbalien ordenantzan, hau da, ibildupen balio gaineko indultzaren, gaineko zergaren ordenantzan aldaketa bat egin bazela, Bizkaiko foru aldundiak arau foralau ateratuela. Hau martxokoa da, indarrean sartu da martxoaren 18an, eta hemen dagoen taula, koefiziente, eguneratze koefiziente taulau guk sartu behar dugu gure ordenantzan, ze martxoaren 18tik aurrerako plusbalia guztiei, naturalitzak bidaltzen digun plusbalia guztiei ja, aplikagarri zaie. Orduen, 6 hilabete ipintzen dago hor, daukagula udalak eguneratzeko eta hori, eta orduen, azken finean da, bidali dizuet 2022ko orain arte indarrean egondan bertsinoa, ordenatzena, eta aldaketa da hauze taula, koefiziente de actualización hori sartzea gure ordenantzan, bale? Orduan, urgentzia bozkatu hori sartzeko zerrenda, eta gero onartzeko duzue, orduan urgentzia? Bai. Hau batez. Eta orduen, Arrazoia demanda hasierak oso onarpena? Bai. Duzue bai, zuek? Bai. Zuek? Orduan betiko lez, bidaliko dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera, iragarki hau, 15 lan egunez indargan egon dadin, ez 15 ez lan egunez indargan egon dadin, eta bain jendagurean egon danean reklamazioikeko dago, definitiboki onartutzat emango da, eta sartuko dugu, eta dugu iragarkia ja, sartuko dugu taula hau gure ordenantzan, bale? Horren hau batez, eta etikoa, boletinea bidaltzea, eta horren hau, iguaren puntua izango zen, konfentzia sartu duguna, baina, kasauko neokidea azken kultura eskarak eta dugu. Bai, eskarak eta duenak bakoitzak
Negona. Galdera da. Hori hartu dugu, ze azken baten bakarrik eman berzen, igual informazioa egotea zuei. Badeko, zugordune, asuntua da, hori erabaki berzen aurret zeuzela, hori hartu behin dugu. Kompromiso bat, gero... kompromiso hori hartu bat da, pasatu bat bai, baina... abendu baino, lehen? Bale, horreiz ez dago. Enrique egin zuela zan, hemen adostu zana. Sartu zuen aplikazio baten diputaziorako eta hori. Eta hori, denan onartu behar da, eta komisionetik zartu da. Komisio batetik eta... Zarik ez zegoen, ez dakit zergatik, hori enan ulertu nik azkenean, zergatik erabaki benetako erabakie hartu berzala... Diputazioak behar zuen denbora hori... Bueno, hori, kontendeari informateko. Hori da, diputazioak denbora okidezan, prestatzeko, zer bidaliko dion etxera, zer egoke... Ez nago horatzen pizari zegoen edo, baina komisioan aipatu genuen ariketa lehenbaiden hori onartzea, ze, claro, hau ez da abenduko plenora joatea eta abenduko azken egunean. Hau onartu hasierakoz eta gero jendarra hori pipiz, ez da gago hilabeteko. Hogeita hamar eguneko malgutasun hori eta gero boletin eratea barri gezidara argiak eta hori. Osa, nik gomendatuko nuke, ekainan ez bada, alik eta azkapen, ez eres. Gauza horiek onatzeko, zer nik uste akordiatu guen. Zeu esku itxiko. Ariaz izan, borrate politiko bat. Hori da. Bai, baina lotezlea da, Aurreko unera bak izan, lotezlea da. Hombre, vinkulatzea da. Boskatu. Vinkulat, ja, ez, baina Enrique kondo komisioan ondo azaltzen. Bai. Berak datuek sartzen dituenak, eta tipuen aldaketa horiek sartzen dituenak, Bizkaiko Foru Aldundiak ez dago eskatzen ekainaren edo maiatzaren 22 onartuak egotea. Baizik eta konpromiso bat, ayuntamentuarena, konpromiso bat, horiek onartzailena, ze, claro, Bizkaiko aldizkari, diputazioak zergadunei, gutunak bidaliko dizki hori izan den konpromiso politiko. Claro, eske borrate politiko. Hori balore katastral berria jungo da, eta baita ere, konpromiso hori, tipu hauek, adostu zenuten tipu horiek. Baina, zertzu vinkulantea. Eta ados, baina kontua da, eta orduan ere, egin genuen galdera bera, lau egon ginen. Bai, lau zilegotzea. Ia jotak badauka horren berri, eta ados hauek egin adierazitako konpromiso horrekin tipuen aldaketa eta... Gu egon ginen komisioan, Apurbet Enrekek azaldu zauen ganera, gero batzarra egon zan, ezin izan ginen etorri lanara sozialtik, komentatzen alkateari, baina gero Enrique liberari zuzenean behitu nion, berak azaldu zidan zein izan den proposamena, eta, zuek ja hartu zen, baiezko lez esan zen, baina apuranetik bere bagin ikusten dugu, berak esan zauen, diru sarrera moduan, udalak ez dakola beste gauza handirik bez, eta beharrezkoa zela mantentzea hori, eta, formula horrek bitartez. Eta geratu ginen, komisio horretan geratu ginen batzartzeko Enrique Corijosa Bai. Hori zan. Geratzen da euskara misa ikusita alderdi guztiak gauzela horrekin ados, izango da. Komisioatik pasa. Ja, datuekin, naula horrekaz. Hori ditaminatzeko. Eta plenora botatzea aldaretan. Guaitiko eskainean eraman gure badugu, lehelau zonbetetak ginen kendu, heldu zaizue udalaren euskararen plana, heldu zaizue, bai, zegoen esan di, bai, eske gaur goizan bigali dutxua, ze gaur goizan bigali dozte gine, hori bere plenotik pasako beharko zala, eta, bai, ekainerako plenorako jarriko dugu, bale? Komisionerako dago,
Bai, komisionerako badago azaltzeko, baina bera junek esan zidan osoko bilkurara etorri nahi zuela, berak azaltzeko eta niri superondo iruditzen zait, bera ni... Baina, ez ote da, hobeto, osoko bilkura baino komisioan azalpen... Bale, esango diot. Teknikoak etorri izan dira batzordetara, osoko bilkura. Bai, ekainaren 12an dekogu... Ekainaren 12an esango diot. Printzipioz komisioan, gaizki... Egutegia gaizki... Ekainak amaitzen, bai, hauteskundeak gaude eta bai, ekainaren 12an komisioa eta jarraitzen du eskaerak eta galderak az? Ez da gitzuk, zer zuen? Aurrekoan herribidetik, hau ja, errezeletik agertzen da Mediterranean herribidetik buelta bat eman nuen, eta egin duten eskaria ikusita, eta pasadan osoko bilkuran, oraingoan agertu dena dekretuz onartu zaien ordutegi murrizketa ikusita, nire galdera da ze erabilpen baimena daukaten herribide inguruan. Porque hori aipatzen dira, beraien eskarian aipatzen dira, bidea zabaltzeko zatika zenbait tramotan, kasu batzuetan inkluso herribidean zabalera bikoiztu, eta uste dugu ordenantzaren kontrako prozedura badala. Orduan, ez dakit berez, baimena daukaten hori egiteko, edo pik izendapenarekin ez dute baimenik eskatu behar erabilera egiteko, aipatzen da bai zenbait zentimetroko materiala bota beharko dutela, kasu batzuetan 25 zentimetro, uste dugu desente gehiago bota dutela, ia jarraipena egiten ari zaien horren inguruan, eta horren ari gabe bai, guk orain dela hilabete bat aurreko osoko bilkuran herribideen inguruko eta errezeretikak egiten duen erabileraren inguruan ere aipatu genuen, zati bat hormigonatu dutela, eta ia ze prozedura hartuko den honen inguruan. Bueno, bai, ordurik ona guk hasi ginduen prozedura bat, multa jartzeko edo egiteko egin beharrezkoa udaletxeen aldetik, pentsata hori egin bezala obrak fuera de contexto y de tiesto, zalantzak izan genuen zeragaz, metro servidumbre, diputazioako servidumbre zen, asuntoa da, diputazioak behartuta bota dabela hornikoia. Behartuta, ze garbitzeko zerak, erruedak, derrigorrez errepidera, diputazioa errepidera urteteko kontesio batzutan urten berde, eta jarraitzen dugu ganera diputazioak nola urtetzen diren kamineak hori. Eta hori behartuta izan dabela, erantzutazkue zera kontesio horretan, eta bueno. Orduan Aldundiak behartzen du errezeretika hormigonatzen gatikaren bide bat, eta gatikako udalak ez du jasotzen inongo notifikazioa. Hori da? Notifikazioa kontinua da. Aldunditik jaso da hormigonatzearen derrigorrezkoa, hori da hemengo erabaki bat, udaletzan hartu beharreko erabaki bat, hormigonatzearena, edo Aldundiak behartu albaitu herribide batean zenbait lan egitera. Gaur pankarreguna batxartuta esan dut. Baiten egon edatzita, Aldundi. Pasadan astean egon dara, egunero... Teknikaria ganean dago, bai Dani eta bai... Ez du zalantzan jartzen. Ganean, eta honek konprobazioak eta eurek egongo balitzake, igual, azalpen hobeak emongo. Bai, ez guko zalantzan jartzen, teknikaria gainean hobea, gu zalantzan jartzen ditugu hartu diren erabakiak hasieratik herribideen inguruan. Adibidez nik gaur entzun diot, gainetik, hormigoi, beste 25 zentimetroko hormigoi botako zutela gazaren tutuaren gainetik eta gero barriro ere aportuko dutela esan dira, ezin duzu bota, ze horre gazi naturalak esan diola, batek ezin dela ibili ze arriskuan dagoela kamila pisu asko daukatela, eta badakit egon dela batxartuta, eta hori bertan bera jauzi dela, baina eta hori esan da, ustezkena,
aste guztien bururik egin da, baina gero joan izan beharra izan dut. Osea, baina horren gainean egon api bat jende gaur esan. Eta horretatik aparte, jendea bai bada notifikazioak jasotzen, eta orain arte egitzinez, udalak saiatu izan gara berbait laguntzen, alegazioen kontuekaz, plataforma bere horri ibili izan, eta momentu honetan, kamioiak, larrate bide horretatik ibili dira, erret elektrikakoak bidea zabaltzen, ondino, okibarik alegazio epeetan dauz ondino horrek lurrak, eta lotu da gauzotarrak. Eta badauzkatik gauzotar gehiago bere bai notifikazioa jasotzen ari direzenak, jataberantzako zonatik, hortik eta jenteak ez daki, orain arte, horrekaz gauzotarrakaz bere batu izen garez, edo saiatu izen garez aholkularitza lan apur bat emoten plataformagaz batera. Bai, izan bigarren zatia zan, ari da jasotzen, ez, tranquil, ez, supremora, supremora joteko aukera batela, jabeiketa, eta bai. Baina bakarka esan dit nire gaur ekaitzen. Ez que ekaitzen nire gaur esan dit... Bai, bakarka, baina jeta izan dira oso zein da negoera, ze rekorrido de konorillo, bueno. Niri ekaitzek esan dira, la plataforma zueke kontutan hartu zen dutela, ba igual, egin, zalantza guztiekin danok bat, horren kontra, baina abogatuak esan dutela, banan joan berdala prozedura bakoitza, hori da, plataformatik, egin altzan, zerbitzu juridiko amankomun bat, eta auzokida eta bai, babestu modu bateratu batean, eta erantzuna izan da, ez dakitela, eta bere alegazio bat duela, eta orduan banakako zerbait izan. Dala ez zalantzarik izan zentzuen, udalera datozenean jendeari emoten daki orain arte, holan egin da, eta pregunto gindozta, udala laguntzen ari da, edo... Esan ez dutxeko udalari ez egin plataforma modu eta talde, ez que igual etorri dire, gure pesan komentatzen hau horretik, aunque plataformak konsulta egin euren juridiko hori eta batera ezin egin, eta bakotxak berana egin, lagundu auzotar batzuei, mundu guztiek ez daki berez prozedimendu guztiek, eta horrein arte azaldu zaie eta lagundu zaie lan horretan, bere bai, hori izan, ez? Eta egon da parte bat ondino ez dagoena kaso notifikaziorik, eta hori da biena jasotzen, eta esaten amaituten dela EPEA, pentsatu da hilabete barru, edo oso hilabete jasotzen duten. Eta horrein arte inolako komunikaziorik hartuakoak. Saiatzen gara, horren gainean, iruditzen zaigu, herribideen kudeaketa erreferitiken aurrean egon dela kondescendentzia puntu bat. Ez dakit, justifikatzeko zelan baimena eman zaien bakoitzean, pues hori, desde silencio administrativo eta orduan hornionatzeko aukera daukaten, hasta, pues bueno, zenbait argudio eman dira. Eta uste dugu, gure arautegia zorroztasun guztiarekin aplikatu behar dugula, holako enpresa baten kontra, directamente, kontra esaten dut, argi eta garbi. Herritarren kontra joaten diren bezala, eta gainetik pasatzen ari diren bezala. Eta berriro galdetzen dut, V41 bidea, arrata aspiraino doan bide hori, ia jarrepenik norbaitek egin dituzten moldaketak, bidea zabalduta dago kasu batzuetan, zagitzen metro, eta bereien eskarian hala agertzen da. Baina eskari horreri erantzuna eman zaio. Porque dekretu sinatu dana izan da, bai, aukera daukazue, bidea mosteko ordutegi zehatz batean. Baina bidearen erabileran inguruan baimenik eman zaio, erantzuna eman zaio horreri. Porque jaso da, eskari guzti hori, baina gero, dekretuan erantzuten zaiona da, baimena daukazue, ordutegia finkatzeko. Ordutegia, nik uste dute tendikarien artean akordo daben ordutegia dela. Bai, hori mazaio, ordutegia moldatzeko, ez ni bidean. Puzpu gaur horretan zegoen, aste guztia dara mala horretan, beraien atxan, eta esan du,
ganera ez balitz egongo edo zer gauza dugu lukela. Ze beraiek, ganera berak esan diela, baina ezari eutxi udalak emandako aukerari. Egin duzue, zuek nahi izan duzuena. Eta zer egin duzu, baina badakit pasadaztean nik esan aldizut gaur goizan entzun dudala. Eta ganetik entzun dudala izuzko mendik etxinaz, eta gero eta hortan egilela izuzko, eta esan duela zer gozan hemen batzartuta, eta izan dut jode, atxean, eta azte guztia dara magudanetan sartuta. Ulertzen dugu, bai. izan nahi dut. Bere eskari bat idatzi, hemen arrotegi badago. Erantzuna, ezin nahi izan aldundiak esan di. Hore ziurtatu beharko da, benetan aldundiak derrigortu dituela bidea hormigonatzen. Hori idatzi basartu hori dela hilabete bat. Hori hormigoiaren kasuan. Beste galderen inguruan, lehenan ez bada, justo, komisioetan askotan komentatu du. Zuk induzun, azkenek beste galderen inguruan, askotan komentatu du. Otsaileko komisioan, jaga genekien ditxe gora bera, martxoan, jakitun bat genekien, deklaratzen dut bidea publika emango zala, eta otsailean amaieran ematzen zen 15 laguneko epea, ze garai horretan ondino, aldaketa hori ordenantzan egin genuen, ez zegoen, hori planteatu zen komisio honetan, eta gero, deklaración de utilidad pública, Kontseilu Ministroak martxoaren 14ean. Martxoaren 14ean hartu zuen, astebete lehenago edolan ametzen zen 15 lanegun horiek depamondu horiek. Eta esan ebazpenik hartu. Zilete administratibo. Ordenantzaren arabera bai. Vale, ordenantzaren arabera, atal badago, zilete administratibo dagoela, ez da zio erantzunik ematen, badago ez atal bat, donde esaten duen ezin dira bidearen zabalerak aldatu. Hori ordenantzan bertan agertzen da. Hori da nik erantzun dizudana, zuk hau azaldu didazun bakoitzean. Ordenantzan gauza asko azaltzen dira. Ordenantzak ere azaltzen dira, enpresa batek edo norbarako batek, zagizten bat arau hauste egiten baditu, neurri kautelarrak hartzeko aukera. Eta hori, neurri kautelari tutuaren inguruko horretan agertu zen. Onartu dute, eta aurrekoan eraipatu genuen, hurrengoan hormigonatu. Hormigoi hori dara maztak izten denbora. Nire galdera da, herrikatalde bat baldin badoa gara, mailuekin, eta hormigoiak entzen badu, hori ez dago eseri idatzi. Hori ez dago eseri idatzi eta ez dago inor aldundiak antza derrigortu algaitu bide bat hormigonatzen. Herri bide bat hormigonatzen. Zer gertatzen da herrikatalde bat badoa hormigoiak entzen? Nik ulertzen duena batik, egin dezakete. Porque hori ez dago inen idatzita, hormigoi hori martenik ala ez dago arrautua. Suposatzen dute aldundia baita aldundiak ez du txostenik egiten, arrazoirik ez dut zerbidun beharen inguruan segurazki. Kontsidatuko bat da, afekzio ere moan dagoela, hasierako 30 metro hauek, eta segurazki, ez, txostena egin die. Izuzko txostena egin die eta eurak alegatu indabe. Hori, alkateak esan duena, kamioien... Aldundiak egin du txosten bat, eta erretetikak alegatu du. Betaro, guk ere izune espediente likido. Bale. Claro, eta orduen alegazio epea daukate, idatzi bat aurkeztu dute. Kastan lurririk hartu horren inguruan. Eta justifikatzen dute zergatik hormigonatu duten. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak alan eskatu duela. Horregatik, alkateak erantzun dizu, hasik erantzun. Ze hori erantzun dizu. Kamioaren zulor, honek ruedak eta hori, kaldeak ez egiteko eta hori Bizkaiko Foru Aldundiak. Honek beteletikak hori alegatu dut. Espedienten jende horrean egon den eurei alegazio aukera eman dut eta horak eman dute. Eta hori eman dute justifikazio. Hor daue, ez dut esango bere izena, Madrileko arduradunak sinatu daue idatzi hori, eta aurkeztuko dabe diputazioaren txostena, Horre, diputazioaren txosten baten edo agindu baten oinarrituta dago euren hormigonatze hori. Horrentzat hartu duten hormigonatzeko erabaki. Eta beste herribidearen V51 herribidean egiten ari den erabieran jarraipena udalari dagokio, ministerioari.
guri, zuzenean udalari, ze azken baten hori udal zera da, aunque parte bat ez da izango eurek zabaltzen den errepide bat izango da. Baina tramorik handiena udaletzen errepide dira. Eta hor, kondezinok, teknikarien arteko zerak diren, eta akordioak, guk behartu indugu zeuzela, bakoitzak ulertu da, itxidotzulu egiten nahi da dena. Hombre, eure behar dutena eskatzen de, logiko. Eta guk esaten dutzegu zelan egin behar da. Gure teknikoek eta bereekin indako bilen hori idatziz jasota dago? Hori ja idatziz ez dut uste. Ze idazkaria ez da egon, euren arteko zera dira horrek eta gauzatu dabe proiektu baten. Idazkaria goten bada ere, ez da jasotzeko. Proiektu bat edo gutxienez... Bilera teknikoak. Eskakizun moduan egin zen. Teknikoen arteko bilera dira. Gauza teknikoak dira, ez dira... Aprobetxatu nahi dut, bilera teknikoa direla, udal barruko teknikariak, agien teknikariekin izaten dituzten bilerak. Bilera horietan, galtegian, euskararen trataera ere, horreko batean esan dut bezala, hori trataera ia behingoz kontuan izan duen, eta ez bakarrik kontu tekniko porlana zelan jartzen da, zelan ez jartzen, eta da, bidea mugatzeko, bidea izteko erabili dituzten, eta kamioien irteera adierazteko erabili dituzten kartelak erdara gutxian daude. Orduan, momentuz, gure asmoa ez da horren gainean inolako informerik eskatzea, baina gustatuko litzaiguke hori zer tratara izan duen bilera horietan. Hurrengoa eta esartu mehatzutak. Azken finean, euskararen trataera eskasa izaten denean, bidea izaten da, alde batetik UEMako partaide izan da UEMari horren berri emon, eta behatokiari ere. Orduan, ez dakit zein izan daitekeen plazo edo epealdi egokia horretarako, bai izkatzen dugu, albait harinen, mesedez, kartel horiek elegitan egotea ditxen. Ekonomian, nik komentan nion bai zehari, Juan Carreri eta bai zehari Dani bere, baina ez dakit horretaz zehari komenta bat. Printzipioz enpresak bintzi dago. Bueno, baina... Estazion konversora egiten, eta besteak didez semi, ez dakit nazu. Gero hemen kontrasa daude, hemengo kontrasa. Maderistak, grafikarentzako... Dinot ze enpresa direz, ze bintzi eta inerfe elkarte bat da. Frantzia eta Espainiako bintzi, beste gara, semi beste enpresa bat. Eta mugara, eta gauza bat. Zementarino gertatuko da gauza bera. Gauza bat da esatea, teknikariari edo harremanen dago gari, eta besta gauza bat da, honen kasuan, uste dut, bidali behar dugula, guztun behar. Behatzen euskaraz egiten. Gueman gaudela eta euskararen. Bai. Ere bidun Hori bidali gotzu. hori gantuko dugu. Eta además, Gantuko dugu beste beste gauza batzuen artean, beste gauza batzuen dauz, eta hori egiko dugu. Biatuko dugu. Tarteaz, beste gauza asko daude, nola batzuk denago, eta beste batzuk beratu. Bueno, baina hori kartelak euskaraz ipintea... Bai, ez esan dizut, nik aldatu nuen epaitegiko kartelak, ozak horren inguruan hartuko dut, gaur bihar edo eren egun. Eta ingo dut zen. Lan asko Beste bat. Orduan, bidearen erabilera buruz hitz egin dugu, kartelak euskeraz zegoela hitz egin dugu,
kontraprestazioei buruz edo hitzarmenan bat sinatzeko idearik honen buruz proposamenik egonda, egingo da. Ez da egon proposamenik eta ganetik bere garaian ez da egin zer, baina beste adibidez urrunduak eta gauze konkretorik ez dago zen. Ari zauze gehiago dako zuen? Gugareko gu pare bat gauzatxo. Medikoaren etzea hori zelan doan, badoa, ez doa. Arruti ez lehentu zaio dekretu pasaban oso produkturan agatzen zaio. Proiektua egin da. Baina, itxaso guztien ez erantzun zuten. Zer, Adelari. proiektua eginda dagoela, baina ondino ez daukagu ezer Proiektua guztiz proiektua. Hori da, dago eginda, Dago eginda aurreproiektua. definitiboa ez zelan izaten zaio aurreproiektua. Eta ez, momentuz beraiek ere gauz itxaroten eta gu gauz bai, enkargatan hau egitea definitiboa egiteko eta aurrekontuari izai, ezta? Proiektu bat aurkeztu da beha. Kontratazioa, lizitazioa egin genuen kontratu txikia, hori bat badago. Hori bat dago, baina Suposatzen dugu aurre proiektu bihurtzeko hori horretik da. egongo gala hori zuzentzeko, hori hobetzeko, Bai, ekarpenak egiteko bai. epe bat, ez da? Edo ez da Baina ondino, Aurre proiektua proiektu bihurtuko zuzenean. Nik nahiz gogoratzen, horretan. Aurretik esan eurek atzen ziren batzarrak eta hori. baina eurek egin ziren batzarra, guk esan, guri estatuten zigun arrutik, beraiek zer eskatzen duten, edo guk proposatutako obran, beraiei ondo badatorkie, beraiek, Osakidetzak aldetik ez du arrazonik ipini, ondo da. Digo, baina eski, Osakidetzak hemen iztoka nigo minuto. Herritarrok eki behar dugu. Baina bere esan behar du zauzak, guk ezin dugu egin guk nahi duguna, ordan gauza batzuk jarraitu behar dira. Guk nahi duguna ez. Baina dauen moduan utzita be, esan nahi dut, Osakidetzak ez duela esan. Moduan, aldaketak egon badira etxe horretan, bada, batez be, Gatikako herritarren beharrak azetzeko, ez Osakidetzarena. Bigarren batean edo hirugarren fase batean Osakidetzak esatea hau ondo dago edo eskertu behar nizueke geratxo hau handiago egitea edo honetarako primeran. Baina nik uste dut forma emote horretan, proiektuaren forma emote horretan, lehentasuna Osakidetzak baino Gatikako herritarrok izan behar dugu. Aurreproiektu bat jasota dago eta proiektu hori zelan gauzatuko den, hor tarte horretan jakin nahi dugu ia ekarpenak egiteko eta proposamenak egiteko aukerarik egongo da. Besterik ez, nire ez da ikutu bat. Orduan, Osakidetzak izango da nahi duena, baina ekarpenak egiteko prozesu bat ez bat abian jartzen ez da egongo, ez herritarrontzako, ez Osakidetzarentzako. Biontzako ez. Partaidetzak prozesu bat. Bai, baina hori aurrera doan Printzipio ez ginduen planteatzen, baina, bueno, beharrezkoa ez, hemen erakutsi genuena, baina egin da, partaidetza bat. Baina egin zan bere momentuan parte aktibo guztien gara. Beste proiektu bat zan, Beste proiektu bat zan, izan zan. Ez proiektu negaz. Proiektu hau ikusita dago. Azkenengoa, egin genuen batzar batean, hemen komisio batzutan, egin genuen. Ze proiektu zari gara, ez badago proiekturik, ze proiektu zari. Aurre proiektu aurkeztu zan. Aurre proiektu hori ganoraz heldu zaio eta zan behitu. Hau holan hobeto. Herriari? Herriari edo interesatuei. Egin da hori, nik uste dut ez da. Partaidetza ez, egin da bakarrik hemen. Gure proiektua bakarrik ezagutzen dugu gero, barriro egon zen lan bat egiten, eta hortik aurrera nik uste du komisioetan nik ez gutxienez, eta bi paper ekarriziren, bi dina hau. Orduan izen da nire, badeko gu... Gure izan azaltzen. Osakidetza, langile, udal langileak
etxerik etxe egoten dena zeintza eta hori, horrek ez da nagatzen onbina. Baina, edo, aparte zueten jozumun, herri interesatu hori, gurekin bakarrik etorri zen oiana, eta ikusten duen lanarekin, Gure proiektu hori barruan izan da nire, zer ikusten duen, igual etorri zitzaigun guri azaltzen eta ikusten duen, bale, egin Gainera ez da oiana, Osea, guri, gure ambulategiaren proiektua González Kalak egin zauen, bera neska hori etorri izan Arterauko legealdian proiektua zinegotzi guztiei komisio batean erakusten, gero herritarren partaidetza egin zen, horrek hartu zituzen hobekuntzak edo proposamenak sartu zituen, eta guk horraino. Gero, zuek argutigaz hasi zineten berriro ikusten proiektu hori, baina ona arruti hori ambulategiaren proiektua azaltzen, nik utakot buruan. Bale, ondo debitzezue urrengo komisioetan dator june. Ordan igual izango da gehiagik. Urrengoko hilean esatea oianari aberetorri aldan azaltzen proiektu hori? Igual, aurreratu gara eta inbar da komisio berezi bat. Badagizu zergatik, ze luzatuko da eta lomiko datoz proiektu definitibo gaz. Orduan, zeo zer aldatzerekoan, orain izango litzadeke momentua ez? Bale, egiten dugu hori komisio esoiko bat? Bale. Nire errua, baina? Ekainaren amabian, aprobetxatuko du. Beste komisioekin batera. Baina ekainaren amabian dator june bere bai euskeraren planekin, nire izango da. Luzatu ingo dira komisioa, baina bueno. Zazpiretan ez bada, zeiretan azten gara, orduan. Egun luzea. Zeiretan, hasiko gara, zeiretan edo bostetan ere. Ordutegiaren arabera, nire gati zeiretan edo. Bale, amabian, zeiretan? Zeiretan hasiko gara komisioekin, orduan. Bueno, entzun gozat, hau baiestatzeko ze oiana gaziko. Oiana, claro, baiestatu, aberatu, claro. Bale. Azkenengo gauzatxoa bueno, bada galdera, eta galdera da Palestinaren aldeko mozio bat aurkeztu nahi dugu. Beharrezkoa ikusten duzu lehiatilatik pasatzea, edo zuekin partekatzea eta batzorderako gai ordenean sartzea udal gobernua. Sartu algo. Luego si preguntas en los edo? Ez? Alberto dio... Bakarrakarik informak zaintzeko, holako mozioak beti jarri dira guztion eskuetan, eta ikusi dugu ze ekarpen egin zaion, eta orduan nik nahiago dut horrela. Mozio badaukat. Baina gaur goizean jasotako mozioa. Pasatan noi eta... Hori da, baina ez da behar orduan pasatzea... Hombre, sartzen badozu registrotik ja zuzenean bideatzen dugu gainentzeko taldei. Eta gero, erabakitzen duzu eta ez du aldatu komisioan. Bihar bertan orduan registrotik pasatuko dugu. Azken galdera, aurrekoan aipatu zen, frontoia konpontzeko eta eskolan erabilera bermatzeko hor bazegoela data konflikto bat, eta itzik mazalarekin zerbait adostua zen, jakinda eskola dekola lehentasuna hezkuntzarekin egindako konbenio baten bitartez. Zaitor zegoen dagoen kontua. Azken barrilik ez dago. Atzo, harin egunko barria bai, hor zebiltzen Mikel Sarria eta Unai, zera egoteko, ia zegoen posibilitaterik hori aste horretan iteko, bestela aurreratzeko partiduak, kanpenatuko partiduak aurreratzeko, eta gero egin konponketa eta gero jarraitu kanpenaturaz. Hori horrez egiten bide bi ez ziren, eta ez dakit nola amaitu da bentze, unei ez dut toki posibilitaterik hor berbaiteko. Baina euren artean konpontzekotan ziren, bat ego ez. Hombre, garrantzitsua da hori jakitea. Bai, claro, nik kontratu txiki bat egin barret eta epe bat egin barret. Eta enpresa amabostu egun eskatu. Obran, ez dakit, ez dut, ez da artepekin, ez dut berbain, artepekoak ez dira niri zuzendu,
eta zuek egin duzuen galderaren Ez inguruan, dakit, nik ez daukat ez da eskolaren berri, ez da udal gobernuaren berri. Asuntoa Daki norekin ez berri. daki ino berez, nik ez dakit Ja, ba, ez eta dakit. egon azazkeneko momentu arte. San Juan zua, San Juan festa, eskola festa, bueno, San Juan es eskola festa, eta beste gauza bat daude, ez dakit. A ber, non segingo da, Uztailan txapelketa daukate, edo zaukaten, nerteko alitza. Bai, eta okiko, baina asuntoa zan, egun horrek aurreratu, igual obra baino lehenago egin partidu batzuk eta hori. A ber, Bueno, hor gero, hori posiblea ez zegoen. itxean dauenean, ikuste dute abina kondo ezagutzen duena hori. aldaketa, aurrekontu aldaketa, laster sartuko da. Bihar ez betxiz bada sartzen, datorren astelenean suposatzen da sartuko dela indarren, osake, enpresarekin badago enpresa bat, Honek egondak da, animatzen da, baina. Iker, esan duzu artepe ez dara gasua, eta artepe zuen pintatzen du. Artepe nahi dut frontoia konpontu, adia ziur data batzuk komeni zaiola, ja artepe zen egin zuitea. A ber, ofizialki idazkaria diuzkide poten artepekoa. Baina, bueno, kontratazioen inguruan eta enpresaren inguruan eta espiritzen inguruan, beti egun da artepe nirekin harremanetan. Daten inguruan Eta daten inguruan baita ere, niri, ez bakarrik akatari, nik uste akatari baino lehen niri jasatu zidatela problematika hori. A ber, nik enpresarekin data batzuk ipine bat ditut, exekuzio data batzuk, eta nik ez dakiz. Norbaitek erabaki beharko da, noiz egingo da obra hori. CEP-etan egingo da. Hori bakarrik eskatzen da, norbaitek esatea kontratuan CEP ipini barko. Ya está. Norbaitek erabaki behar dago. Vale. Eta frontoiarekin batuta, diru laguntzak direzela eta, bueno, ez ditzu utzi da udala ja, apirilaren hasieratik esan zuen ja, usten zuela, ez dakit lan hauek lizitaziora edo zauzer apera badugun, edo kontratu txikirean bitartez edo egingo diren, edo dinoz, berak subentzio guztiak eta kuidatzen zituen, eta, bueno, azkenean... Diru laguntza eskatu dugu, kantza eta kontragantza horretarako, eta aurrekontu badeko. Aurrekontu badeko... Alanda guzti gurat esan naiz ez ditzuko maja izan, Bai, hori begiratzen gauze, Ez ditzuren falta somatzen ari gera, eta Eta gaur adibidez, berarekin baino llamada bat egin dut, beste laguntza bat etorri zaigu, eta horren inguruan, eta bagabiltza, badaukagun pertsila, bagabiltza, baina, klaro, edo zein zaizu orkesten ere ez. Orduan baino zabaldu dugu eskaria, beraren ordezkoa. Bai. Zabalduta ez. Ze perfila behar da. Perfila ni pasatu dizut hortikan, gutxi gora bera ikusteko zelako lanak egiten zituen. Eta orain ipini behar dugu, anuntzua, ez da? Ja eskatzen abernola aurkezten dan. Hori oraindik ez dago sakonduta, hitz egingo dugu horren inguruan. Baina badago adostuta behar dugula ordezkaria. Bai, zuri erantzunez honintzen, diru laguntza eskatu dugu diputazioa. Eta ni daukadan aurrekontuak ez dugu bezakin 40.000 euroen. Ez dinot horregatik bat. Osea, kontratu txiki bat egingo dugu enpresarrera, dauka nik enpresa, ez dute izena emango, segundino ez dugu esleitu, baina, bueno, beste eskaintzaren bat aurkezten bada, hobeto, baina, printzipioz bat badeko enpresa. Eta 40.000 euro bezak abestu gainditzen. Osea, eta klub urgenti necesidad. Apurbete erretak itenetik, ondo lan egiten den. Osea, que principios lan hori kontratu txiki bitartez... Aurrekontuak baliabide hori ematen, aukera hori ematen. Ez dakit, ez ditzu joan da apirilean, ez dakit, geratzen danaren urtearen pronate hori... Baina dinotzu dena, diru laguntza kirol departamentura eskatu dugu. Deportes, emostei, hori. Eta sartu dugu, precisamente, daukogun aurrekontu hori. Horren inguruan danik memoria bat egin dau, kopuru horren datik, esango duzu kopurua, bezakin, 57.000 bezakin da. Ibarekin 57.000. Ez gara ez ulertuten. Hori ulertu dutute, frontaiaren aurkeztu garezela... Eta beste ez da bizitatuko, printzipioz. Ez da bizitatuko. Kontratu txiki ez aukera bidez egin daiteke.
Beste barik, igual publikoko jenteak zeu zer esateko badeko zuen, horrek da.